Alfombra gorria, Hollywood edo Donostiko zinemaldia edo, ez, Bilboko ITB-ko goitzan gaude. Goenkaleko 20 urte betetzen dituela eta egiak ezkutatzen duena telefilma aurkezteko. Hemen dira, Naiara Arnedo eta Tessa Andonegi, kaixo? Kaixo! Ongitorria denoi, Goi kontatuko diguzue, gaur ze ikusiko dugun edo? Ezin da. Akizta dana sekretua dela beti. Gero hasiko gea temporaldia oso fuerte, aipatzen hasi ginen pertsonaia hauekin, eta gero ja gauana kaldera ikusiko duzuek gure komedia. Beste opari bat. Beste opari bat. Bai, 20 urtea direla eta opariak barra egin ditugu eta batez ere egin zuentzat, zalentzat. Batez ere astelen da arte honetan oso berezia da. Hain beste gauza gertatuko dira, nik uste dut hor bai ikusi behar dutela peapeain egon daitezela. Oso ondo, alfombra gorrira ba. Venga ba, mila esker. Eta aitzan aiten dut. Bueno, bani uzuenaz, da Koralinaren pertsonaia izango naz. Nerea naiz eta Idoian pertsonaia egiten dut. Alegria pizka bat emateko goguekaz. Bai, alegria pixka bat emateko gogoekez, ze zentzutan, dantzatzeko asmotan eta etorreko zara, zuek zarete kolombiarrak, ez da? Kolombiarrak eta dantza gogokoin eta bitzen zareta normalian eta. Bai, dantzazaliek be bai, ikusiko guapi. Erakutsiko diguzu, nola, igual, demostrazio txekirin bat edo inberko diguzu, gainera doktore zatozta gaur. Hola, bakarrik! Nik ikusten unean hor Garbinie, zure amaren pertsonaia egiten duen Amaia Arkotxa aktorea, igelekuan, Abelek nola itotzen zuen, eta aurpegia pustuta eta begiak nola iten zuen? Nola jartzen zuen, ja? Bueno. Ze doktore, txo? Bueno, bakzu, nada. Okasioak merezi zuen, ta? Ai, ez dakit, 4 trapitos, Ez da gehiago. Nik horrela joaten naiz ere, zazpikaletara poteak hartzera. Eta asun horrela ikusiko algenuko inoiz Goenkalen? Bueno, ez dakit, eskontza batean edo, baina, bere moduan, Zuk zenbat iraungo zenuke urrazpian arnasarik hartu gabe? Bat dira 3? Honek abantatzen du ikusten da, bai? Igerlei profesionala bala. Aurrera! Eta abeslaria maitia. Hoi da, disfrutatu. Jendea nola geratu den, atala ikusi ostean, gaizki geratu zera, ala? Jo, egia esan ikaragarri gustatu zait, oso impactantea eta potentea iruditu zait, egia esan da. Egarrekin alduzu? Ez. Zuhortxe. Baina nire lankide batek bai. Eta gehiago ez dut esan. Eta zein Bai? Igorreko saletua hortaz. Bai. Zein da zure Goenkaleko pertsonairik gogokoena? Alicia. Ze ezagutuko aldugu ba? Guazen ezaguzera. Dago, ikusi dut. Guazen, etorri. Bere pertsonai gogokoa Alicia zala, eta esan diogoko ezagutuko dugu. Eskerrik asko, egita benito egonaz. Mentxe dugu, aurrez aurre. Hortxe usten zaituzte, zuen erlazio berri hau elkarra ezagutzeko edo. Gero arte neska, algo. Goenkaleko pertsonairik gogokoena zein da? Asun. Tercera, fan jarraitzailea? Bai. Oso. Hementxe dugu? Bai. Ezagutzen alduzu edo, duzu aukerarik ezagutzen? Bai, egon naiz berarekin hitz egiten. Hortxe ez daude, gertutik gertura berarekin. Oso gustora. Inmataz aparte zein duzu Goenkaleko pertsonairik gogokoena? Naki Perura. Hortxe da, Bilba. Hugo gara bere gana? Bai. Hugo gara, bai, guazten. Aixo, Iñaki. Ezagutu nahi zintuela, Goen zaletu honek. Aixo, Carlos, Iñaki.
Bueno, etzate polita, butikatzeako etorrita jarraitzaileak, eta, bueno, Zautzen nahi zentura, eta esan, hortxe dago Iñaki bajun beharko dugu bere gana, elkarra zagutzera eta. ni bazpare honea inguratu naiz, ardo pixkat, eta... Zu mai inguruan, ez da? Ba, hemen, Euskaldunaren topikoari pixua ematen. Opa eta guzti, ardoko opa eta guzti, ordoa ba. Oso ondo, ikote, edarte. Ez da horregatik. Oi, de guapo, oi. Patata, patatita, Esan diot. Hau hasi baino besterik ez da egin Goenkale 20ko aperitiboa izan da. Urte luze bat daukagu Goenkale 20az disfrutatzeko. Astelehen eta astearte gauero, eta bestela banaieranen. Ninego bentsi gratuko naiz, Goenkale zaretuekin da Goenkaleko aktorekin. Gero arte!